calcetines altos, pies en botas. Izaro bi kontzertu emango ditu Baluarten datorren abenduaren 20an, bata arratsaldeko 6etan, hurrengoa arratsaldeko 8:30. Izaroren mundu birak geldialdia ginen du Baluarten. Limones en invierno disko berria aurkezteko. Izaroren 3. diskoa 10 abestik osatzen dute, eta artista bizkaitarrak geltokiz geltoki lurraldez lurralde salto egiteko gonbita egiten du. Bere erpin guztiak erakusteko honako hauen bidez. Pop bitxiak, balsak, ritmo latinoamerikarrak, barreneko une akustikoak eta udazkeneko folk anglosasoiak barrena doazen abestiak. Invierno a la vista, invierno a la vista.